Eta, Begoña, esan duzu, lonjatan eta ibili zinela, ez da? Bai, a ber, ni lonjatan, holan, tailar txikitxo bat euen, tailar txikitxo bat edo, hola, lonja moduko bat euen, eta juten ginen agaixe, eta han eskendu neiken, etxerak hartzen gendun, ze, klaro, zan hori, egurtako etxo bat, haizi amoldau eta hori, baina, esan izen biherre esateko kostosu ere inozute makinerizak eta olako gauzarik, eba? Eskubierra gisa. Zer itzen zenduen edo, norako itzen zenduen? Zan eskopeta fabrika baterako, eta kulatak, kulatak eta horrexek, horrexek figuratxo apurtxo bat emon, eta hoxezan egiten genduen, gehiago ez, eta gero, klaro, hori, egiten genduen hori, eta gero ikeste juten ginen. Claro, eskola orduen, eskola eraguten ginen, gero arratzaldetan, dira purtxo bat etaraten bagendun zeo zer, ez askotzari, baina, bueno,